1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, go! Lehentasuna, oinezkoak. Hemendik ondo hasi gara. Jeup, zer moduz, Debagoieneko herrien arteko bigarren trivial pikearekin aurrera segitzeko prest etorri gara ona. Arabara, bai? Arabara, ondo entzun duzue, ez zenuten pentsatuko Aramaio alde batera utziko genuenik, ezta? Ez dakiz zein xelebreri bururatu zitzaiolako muga jarri zuen leku horretan jartzea, ezta? Ez. Argi gelditu dadila, Aramaio Debagoiena dela. Araba dela, bai, Araba ere bada. Baina Debagoiena ere bada. Aitor, zuk uste duzu Aitor zirikatzailea honaino iritsiko dela? Ezki, barregurea eta dena sartu zait. Gauza bat esango dizut. Inoiz ez, adi, ondo entzun. Inoiz ezen etorri bere saioa egin zuenean, Aitor, zirikatzailea, ez Aramaiora, gara, ez Antzolara. Herri handietan bakarrik joateko edo herri handietara bakarrik joateko narroa izan zuen. Guk aldiz lehenengo denboraldian herri guztietan egon ginen. Hau da, Debagoieneko herri bat ere ez genuen kanpoan utzi. Eta bigarren denboraldi honetan ere guztietan egongo gara. Ez dugu bat ere kanpoan utziko, ez horixe. Aitor. Bai, Aitor, ados nago zurekin, baina etorriko alda Aramaiora? Ba, ez dakit eta etortzen baldin badere, ja ez dakiten nola geldiarazi, deneta diri probatu du ja. Ez dakizu? Ez. Seguru? Bai. Ez gara hemen ordu bete egongo erantzuraren zain, Eskailera bai, Eskailera 20 metroko. 20 metroko eskailera batetik erori naiz. Hemen gu zirikatzen ditugu herritarra gauza bitxiek. Borobila da. Ez dakit? Zuk hemen badaukatzu. Gertu dago. A ver, B, A, C, D. Ez da erantzun zuzena. Berriro ordenatu beharko dugu, a ber, zer duen. Ikusten? Geldi ezina da. Bat. Listo. Hau, hemen horrela jarrita, ez da sartuko ala, guazen. Hiru eskutit ditut esku artean eta eskutitz hauetako bakoitzean 10 galdera daude, ezberdinak dira batzuk errazagoak eta beste batzuk zailagoak dira. Gehienak hori bai, Aramaioren bueltakoak dira, baina badago galderaren bat inguruko Alboko herrikoa dena ere, Aramaioarrek Alboko herriaren inguruan zen badakiten ere, frogatu nahi dugu eta gaurkoan jolasean aritzeko, baina hiru eskutitzekin batera ez gara arituko eta hiru eskutitz hauetako bat hautatu behar izango dugu. Ez dut baina nik hautatuko eskutitz hori, Aramaioarrenganak gerturatuko gara, Aramaioarrek zoriz hautatuko dute eta zein galderekin jolastuko duten gure Debagoieneko, bigarren herrien arteko trivial pike honetan. Errexak, zailak, zeintzuk aukeratuko dute dituzte, berehala ikusiko dugu. 1, 2 eta 3, hiruretako batekin egingo dugu aurrera. Guazen! Hirukote, hemen Aramaiora iritsi gara trivial pikearekin, herriz herri eritiken ari gara Debagoienean zehar, eta zuek izango duzue erabaki garrantzitsu bat hartzeko ardura. 3 eskutitz daukagu eta zuek erabakiko duzue. Aramaioarrak zein galderekin arituko diren jolasean. Prest zaudete? Bai. Ardura handia da, Ja. Galdera zailak edo erresa jarriko dituzu hemen herrian erantzun beharrak? Saia. Zailak, seguru zaudete? Bai. Bueno, 3 eskutitz. Emango dizkizuet, 10 segundu, hiruron artean horrela bildu eta pentsatzeko, zein koloretako eskutitzarekin egingo dugun jolasean. Ados? Hasi da atzera kontaketa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Zein kolore? Berdea. Berdea. Oso ondo. Ba, hementxe berdea hartuko dugu, eskerrik asko hirukote. 10etik zenbat asmatuko dituzte Aramaion zuzen? 9. 9. Bai, 7.
Zazpi. Zortzi. Ba ikusiko dugu, 9, 7 edo 8 armatzen dituzten. Eskerrik asko hirukote, bagoaz gu jolasera. Gero arte agur! Bueno, hemen txari gara, gu Bixibili herrien arteko trivial pikean, Aramaion gaude. Aramaioarrak irabaziko duzu, bigarren denboraldi honetan triviala. Akaso, ezta? Zuek aletxoa jarriko duzu, alegin egingo duzue, herriaren alde dena eman behar da, ezta? Bai, klaro. Hau para maixo? Hau para maixo. Asko dakizuzuk Aramaioren inguruan? Bueno, zeu zer. Zeo zer bai, nik Aramaioren inguruko galdera bat egingo dizut, Vale, a ver. Ia asmatzen duzun, asmatzen baldin baduzu, puntu bat lortuko du Aramaiok. Hauxe da galdera. Nola du izena plazan dagoen ermitak? Sastina. Ez duzu gehiagi pentsatu, Bueno, pasako, Ez da ohikoa Debagoieneko herrietan plazan ermita bat egotea, ezta? Ba, ez. Hemen bada. Bai, hemen eske hemen ermita asko daz. Aramaixon ermita asko daz. Ermita asko, auzo asko denetik. Auzo bakoitzen ermita bat. Hori da. Bai, Bueno, gure galderaren erantzuna orduan, nola du izena plazan dagoen ermitak? Sastina. Seguru zaude? Bai. Ez baduzu asmatu gero, kalean entzun beharko dituzu, Txarto. Asmatuko duzula uste duzu. Bai, ez da. Bueno, ikusiko dugu ba. Ikusi dut. Hortxe jarriko dugu, markatuko dugu zure erantzuna. Oraindik ez dugu argituko, pantailaz bestalde etxean ere gurekin jolasten daudelako, berehala jakingo dugu, asmatu duzen edo ez. Eskerrik asko, gero arte agur. Bai. Konfinatuta, behin onaino etorri eta ezin gara gu Aramaio barrura sartu? Falta zitzaiguna, eta orain zer egin mote dugu. Kauen labar. Baina nora zoazu, ezin zarela sartu. Venga, eman buelta, ezin zarela sartu. Ez duzu ikusten konfinatuta dagoela? Baina sartzea nahiko du, ni onaino etorri eta ni ezin banai sartu, inor ez da sartuko hemen. Baina, Aramaio horren handixa da, ala? Arriola, Arexola, zenbat auzo da Aramaio? Aramaio independiente. Bueno, herrien arteko trivial pikean gaude, Aramaion gaude. Aramaiok irabaziko du? Espero da egun, Bai, ez da. Bueno, hemen ikusten duzuk, herri kiroletako eta prestatuta dela txingak txingaketa egin eramateko, eta, bueno, guk hemen txeingo dizugu galdera, eta lau aukera emango dizkizut, ia asmatzen duzun, Zein ez da Aramaioar ospetsua? Aukerak dira Patxi Uribarren, Andere Arriola Bengoa, Lope Agirre edo Mikel González. Zein ez da Aramaioar ospetsua? Mikel González edo Lope Agirre. Bat behar duguk. Mikel González. Mikel González, zergatik esan duzu hori? Ez dakit Lope Agirre mesuna non baitxetik bai. Aha. Bueno, ba, markatuko dugu zure erantzuna, ez dugu denbora gehiago onduko, segi hor, zure txinga probetarako prestatzen, eta berehala jakingo dugu asmatu duzun edo, ez? Hau para Maio! Venga, gero arte. Eskerrik asko, gero arte! Santa Cruz, eguna, noiz ospatzen den Aramaion? Ez dakit, Urteko hilabete bat esan, ez dakit. hilabetea jakingo dituzu ba. Bai, baina ez dakit hilabetetan Ba, bat esaten baldin baduzu, agian asmatuko duzu edo ez, da Aramaion alde punto bat irabaziko duzu. Bota bat! Urtarrila. Urtarrila, hori markatuko dugu, seguro zaude? Ez duzu aldatu nahi? Ez, Aramaion alde punto bat irabaziko duzu ero galdu, zer uste duzu? galdu. Galdu? Baina Aramaio herrien arteko trivial pikean non geldituko da sailkapenean? Batetik 9. Bederatzea. 9? Horretarako puntua lortu behar ditugu. Ikusiko dugu ba, asmatu duzun, edo ez. Haupa Aramaio? Bai. Haupa, ezta? Bai. Oso ondo, eskerrik asko, hortxe markatuko dugu. Urtarrila. Ikusiko dugu berehala, ba, asmatu duen, edo ez gu galdera gehiagorekin joango gara herritarrengana, baditugu oraindik eta zoriz hautatu dituzten galdera horiei erantzunak jartzeko. Guazen! Herrien arteko trivial pikean hementxe gaude, Aramaioren alde jolastuko duzuzuk, galdera bat egingo dizut, asmatzen baldin baduzu, puntu bat lortuko duzu herriaren alde. Aramaiok irabaziko du bigarren denboraldi honetan bai ala ez? Bai, claro. Uste duzu baietz? Bai. Bai? Herriaren alde dena eman behar da, ezta? Claro. Oso ondo, ba, guk galdera badukagu hemen herritarrek zoriz hautatu dituzte eta erantzun beharrekoak, eta hauxe da zuri egokitu zaizun galdera. Zein taldetako abeslaria da Jokin Larrañaga Aramaioarra? Izena ez da inerresa, Bai, beste hizkuntza baten badaki, jarri badaki. dioteta taldeari izena. Beran orden badakizu? Bai, Rubioa, bai, begi gurutxotxo urdinak, bat, bai.
De Clayton. De Clayton. Ui, nola da gu behar dugu pronunziazio Clayton. perfektua. Hombre, honek Nola da, De Clayton. de Clayton. Horrela izango da? Bai, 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 seguru zaude? bai. Berriz egingo dizu galdera eta bigarren aukera bat emango dizut. Zein taldetako abeslaria da Jokin Larrañaga Aramaioarra? De Clayton. De Clayton. Vale, de Clayton, de Clinton, zelan? Clayton. Clayton, de Bai. Clayton. Bai. Zuk esan, hauxe markatuko De dugu. Clayton. Oso ondo. Markatu dugu erantzuna eta berehala jakingo dugu zuzena den edo ez. Eskerrik asko eta segi umore horrekin, eh? Hau para maio! Agur, aupa. Bueno, hementxe, nik uste dut zu jakingo duzula galdera hau eta Aramaion alde dena eman behar denez, trivial pike honetan, lortuko duzu puntua. A ber. A ber, ez da, Gustu, galdera ez. erresa da, eh? Zein da Aramaioko jaietako gastronomia lehiaketako protagonista? Nik uste izan dela Aimar. Aimar arrela bengoa. Aimar Arriola bengoa. Bai, hola, rutxo Bea da, bat. zergatik? Pelirrojo bat. Zergatik? Entera benaz gainera, lo gutxin eta lortzen da bela irabaztia, batzutan, osea, jo. Nik uste da artista Irabaztea, derra, osea, bera da gastronomia lehiaketako protagonista Hombre, handiena. Urtietan bai. Eta zer da gastronomia lehiaketa hortan prestatu beharrekoa ba? Ze tortilla izaten da, ez? Edo ez? Ez dakit. Ez da ipa? Nik uste baiet. Tortilla, Igual bai, zein errezeta, Ez dakit. arrautzaki... Kipulakin, Beti. Kipulaki beti. Patata tortilla kipulakin, ondo, hori beste debate bada mai gainean jarritzakona. Patata tortilla kipulakin o kipula gabe. Bale, hortxe markatuko dugu orduan. Zure erantzuna zein da orduan? Zein da Aramaioko jaietako gastronomia lehiaketako protagonista? Aimar arrela bengoa. Oso ondo, markatuko dugu eta ikusiko dugu, asmatzen duzu edo ez. Eskerrik asko eta segi umore horrekin. Hemendik bezarkada bat eta agur bat Aimar Arriola bengoari, eh? Aupa zu eta aupa Aramaio. Bai. Aupa. Bueno, hementxe, gurekin jolasteko prest, Aramaioaren alde puntu bat irabazteko aukera izango duzu, eta gu galderatxo bat badaukagu zuretzako, eh? Asmatuko duzu galdera? A ber, betxetako baiet. Uste duzu baiet, ezta? Erresa da, eh? Aramaioren gertu dagoen herriaren bueltan galdetuko dizute. Badakizu Arrasateko alkatearen izena zein den? Bai, Maider. Maider da? Maider, betxetan dudala. Seguru? Bizkor zan duzu, eh? Abizena ez dakit, Eta abizena nola uste duzu dela? Ba, ez dakitzola dizegora, abizena. Errasti igual? Errasti? Maider errasti uste duzu? Bueno, Maider errasti ondo gelditzen da. Baliteke, Gelditu behintza bai, ezta? Baliteke. Bueno, guk ere agur. Agur, gero arte. Biloba. Ah, Biloba, agur. Bueno, Maider errasti izan duzu, seguru zaude? Ba, seguro ez, baina, bueno, betxetan totolan izango da. 2 segundu pentsatzeko emango dizkizut. Bat eta bi. Bai. Nola du izena Arrasateko alkateak? Ba, Maider errasti. Oso ondo. Ba, markatu dugu hor eta ikusiko dugu berehala. Asmatu duzun edo ez. Eskerrik asko, eh? Eta ondo segi. Hau para Maio! Ez dakit nik Aramaion hemen zer daukaten txingakin edo pixuakin, hor ikusiko dugu herritar bat, txingakin eskoan kirola prestatzen ibiliko balitu bezala. Hemen ere pixua neurtzeko ez dakit ze engranaje zer dauden, argi dago bai pixua eta engranaje hauekin, martxan bizi dabiltzala Aramaioarrak, goazen urrengo lehiakidaren bila. Galderatxe bat egingo zut. Samurra, bakarrik erakutziko tuta, baina oinez fango gara. Erakutziko tuta argazki bat eta zuk esan biozozu zure ustez Aramaixoko zer lekutakoa da. Nungo uste duzu dela? Ui. Samurra da, Aramaixon alde punto bat irabaziko zu, eh? Hau da Kastia, hau. Ontxe gongo gara berakin bebai. Nungoa da, lehio hau. Kita baten, hola, Aramaixon alde punto bat irabaziko duzu. Hortxe erakutziko dut, nungo uste duzu dela? Ze izango zauke dela? Eskolia dala, etxen badala, kulturretxia dala, sastina dala... Zer izango zauke, nungoa dela? Hemen pista bat emongo dut, gertu gaz. Gertu gaz. Parian ez dauku, atzian dauku. Atzian? Bai, atzian dago, atzian, beratxo hau. Herrixan leku importantia izaten dago. Ez, sastina ez da... Gertu dau baina, eh? Bero zabitz, bero zabitz. Harri hau, esaunengo jatzu, herriko erdigunien egoten da normalian eta eraikin garra... Ez? Esan bat, eta horixe markauko guk. Ikusiko gero Aramaixon alde punto bat irabazi dozun ala, ez? Ba, ez. Gertu, bero, azkenengo hori... Zer azkenengo hori, ondo ditu. Ez, beratxo, ondo, eh? Esan duzu. Bai? A ber, bat bita hiru. Zein uste duzu dela, nungo lehiu hau dela uste duzu?
Udaletxekoa. Bueno, hortxe markauko berantzuna eta berehala ikusiko asmatu duzun ero ez, Seguru ez ez? Bai, ez, hombre, nik esatuz dut ikusiko. Bai, ondo pasau, Agur! Arama Joarrak ez daukate beraien buruarengan konfiantza nahikorik, Ez dutela irabaziko uste dute. Ez dakit banik, galderak erantzuten badabiltza eta batzuk argi dabiltza, bixi dabiltza, ongi prestatuta, bai behintzat, hori bai, umoretsu daude badakit eta norekin ari diren jolasean gurekin, gu gara umorearen protagonista handienak. Zu, sartu gara Aramaioko denda honetan ere bai, ia galderaren bat erantzuteko preseuden, baina ez dugu inora aurkitu, dendara sartu eta erosketak egin ditzakegu bertan, ezer ordaindu gabe etxera joan. Ez da egin behar hori, lapurreta egitea delako, baina ez dago inorduen da. Agian ikusi egin gaituzte, ez dute burua ongi prestatu, ez dakite gure galderaren erantzuna eta eskutatu egin dira, bate jakin. Bak izan egin. Zenba gente Aramaion, Oi? Zer da hau? Galdera bat bidali dira. Normalean ibiltzen naiz herritarrei galderak egiten, eta oraingoan niri bidali dit herritar bat galdera bat. A ber, Ereñegun Praskuk 15 urte zituen, datorren urtean 18 izango dituzu. Zein egun da gaur, barkatu? A ber, berriz irakurriko dute. Ereñegun Praskuk 18 urte zituen, datorren urtean 18 izango dituzu. Zein egun da gaur? Eta zeingo dut galdera entu? Bai, ez, normalean nik jartzen ditut bestea jolasean, bueno, erantzun nengo dut. Ia erantzuten dira. Hau ez da bizia eta kostako zaio, erantzutea. Nola da posible horren beste jente ateratzea? Zein nahi dute? Guztiok egotea gero, debagoieneko herri guztiak konfinatuta egotea? Aramaio barra hauek. Eskerrak herri arabarrak diren. Hasi zait, konfinamentuan niri ere estarrira. Orduan. Gaur, urtarrilaren bat bada atzo abenduak 31, Praskuk 16 urte bete zituen. Orduan, abenduaren 30ean, Ereñegun, oraindik amabost urte zituen. Aurten 17 beteko ditu, eta datorren urtean 18, ez? Listo, badakite erantzuna. Ni bai azkarra, erantzuna ingo dut mezua. A ber. Aurten 17 urte ditu, eta datorren urtean 18. Hala, listo. Eta pasatuko inior. Mendiatuko nahi zain. Hemen erantzuna. Nor bidali niri galdera. Hau da, oso pozik jarri naiz galdera bat jaso dudalako, zuotakoren bat dela pentsatu dut, baina zuotakoren bat izan da, nola lortu duzuen nire telefono zenbakia. WhatsApp-etik zait galdera. Joder, Aitor, baina zer egin duzu? Esara konturatu Aitor zirikatzaileak bidalitako galdera dela? Eta erantzun egin duzu. Joder, kakasarra, ni bai, zaratarik atera gabe zegoela hau, eta ez, bueno, pentsatzen nuen herri txikietara ez zela etorriko, baina ni zorratzearren,
bere saioan zapaldu ez dituen herri guzti horietan ere, gerturatu ez dakit gerturatuko den, ez dakit nondi joaten den. Baina ni izorratzearren, lortu du nire telefono zenbakia eta bidali dit mezua. Bueno, hementxe, herrien arteko trivial pike egiten ari gara, Aramaion gaude gaurkoan, zoriz hautatu dituzte hemen herritarrek zein galdera erantzun, bat egingo dizut zuri asmatzen duzu. Asmatuz gero, puntu bat irabaziko duzu, herrien alde lortuko duzu. Saiatuko naiz. Saiatu bai, ezta? Hauxe galdera, ez dakit zuretzako erreza zaila izango den, baina nola du izena Aramaion dagoen zagarrotegi ezagunenak? Iturrita. Seguru zaude? Ez duzu gehiagi pentsatu, askotan egon zara bertan ala? Ana. Bueno, zuk uste duzu, Toki ederra. Aramaiok irabaziko duela trivial pike hau? Ideik. Ideik ez, zure aletxoa jarri duzu. Bai. Ba ikusiko dugu asmatu duzun edo ez. Hortxe markatuko dugu Iturrieta eta ikusiko dugu asmatu duzun edo ez. Eskerrik asko eta segi ondo gerarte, agor. Bueno, hementxe gurekin jolasteko prest zaude, Aramaion alde dena eta gehiago emango duzu, ezta? Bai. Zenbat aldiz egin duzu hemen zuk Aramaiotik Arrasatera joan etorria? Askotan egunero. Askotan, egunero, kotxez, autobuses, oinez, bizikletan, patinetean. Bai, kotxez eta autobuses normalian. Bueno, orduan jakingo duzu galdera hau, Aramaioarren alde dena emango duzuzuk, ezta? Bai. Hau Aramaixo? Trivial pika irabaziko du? Bai. Bueno, hementxe da galdera ba, herritarrek zoriz hautatu dutena, Eskutitz berdearekin ari gara gaurkoan jolasean. Eta galdera da, zenbat kilometro daude Arrasate eta Aramaio artean? 8 ala izan. 8, pentsatu egin duzu, zuk horren beste joan etorri horretan, ez zara inoiz fijatu zenbat kilometro egiten duzun joaterakoan eta zenbat etortzerakoan? Normalian ez. Ez. Pista bat emango dizut, lagundu ingo dizut, pixka bat, 6 eta 11 kilometro artean daude Arrasate eta Aramaio artean. Orain bai, emango dizkizut 3 segundu pentsatzeko, gaurkoan kronometroarekin etorri gara gu Aramaiora jolastean, eta 3 segundu eta gero galdera ingo dizut eta erantzun hori markatuko dugu. Etxean ere hortxe, pentsatzen dabiltza, beraiek ere erantzun bat jarriko dute eta ikusiko dugu zuzena den edo ez. Ados, prest zaude? Hasi da atzera kontaketa. 3, 2, 1, zenbat kilometro daude Arrasatetik Aramaiora? 7. Ba, hortxe markatuko dugu eta ikusiko dugu erantzun zuzena den edo ez. Zergatik esan duzu 7? Ez da gitba, un poco aboleo. Komodina ere ez duzu erabili. Hasi komodin. Badaukazu mugikorra alpeoan? Ez daukazu. Eta komodina erabili nahiko zenuke? Gusten baldin badizkizut 3 segundo mugikorrean begiratzeko eta erantzun? Ez daukazu mugikorra. Bueno, golaxe utziko dugu orduan erantzuna markatuta. Eskerrik asko eta berehala jakingo dugu asmatu duzuen edo ez. Agur! Bai, agur. Kosta zaigu, Aramaion kalean herritarrekin topo egitea, baina galdera bakoitzari jarri diogu erantzun bana, eta orain bai zuek ere etxean erantzuna jarrita iritsi da gaurkoan gure jolasean leian izan ditugun 10 galdera horietako bakoitzanen erantzun zuzena zein den jakiteko ordua. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, go! Ikusi dugu ba, Aramaioarrak sailkapenean zein postutan dauden eta orain badakizu, guk beti sariak ere banatzen ditugula hemen gure Bisibili saioan eta oraingo honetan ere hementxe dugu Aramaioko udalaren eskutik 50 euroko bonua bertako komertzioetan dendetan gastatzekoa. Parte hartzaileak behar ditugu, beraien zain hemen bagaude, baina gu prest gaude, hementxe ditugu pinponeko pelotak, edalontziak ere bai, beti bezala eta beraien trebeziak erakutsi beharko dizkigute, pinponeko pelota hori edalontzian sartzeko.
bestelako gai ote diren, edo ez, bizkorren ibiltzen denak, gure saioan bixi ibili behar da eta eramango ditu Aramaioko udalaren eskutik 50 euroak. Bueno, bikote, urduri, baina beroketak eginda eta gurekin jolaserako prest. Hementxe zain egon gara, kostatu zaizue guregana heltzea, Bai, apur bat. Apur bat. Prestatzen ibili zarete? Bai, asko. Zein beroketa egin dituzue gaurkoan gurekin jolasean ibili eta 50 euroko bono hau zuena izateko? Googleen topau gauzak. Oso ondo, Googleen ibili zarete. Oi, bat amalez, gaurkoan zuei ezaizu egokitu galderak erantzutea. Eskuetan badauzkazue pare bat ping-pong pelota, ze moduz moldatzen zarete ping-pongean? Txarto, oso txarto. Oso txarto? Bai, lasai, gu ez gara arituko eta ping-pongean, beraz, urduritasunak alde batera utziko ditugu. Ping-pong pelotak eta edalontziak daude, gure jolaseko protagonistak izaten dira bixi-ibili saioan, hementxe jarriko zarete biok, eta bi aukera izango dituzue bakoitzak, biotako ia nork sartzen dituen bi pelota lehenago edalontzietan. Lehenago sartzen dituenak bi pelota horiek edalontzietan, 50 euroko bonoa eskuratuko du. Eta apustuak egingo ditugu jolasean hasi aurretik. Biotako nork uste duzu egingo duela lehenengo? Nik. Bai. Nik. Zergatik? Ez que nazi zu txarra. Zu txarra, punterian txarra zara? Bai. Ni bai, baina dena ez da punteria, jakin behar da zein alturetatik bota, distantzia, haizea dagoen, ez dagoen pinponeko pelotori albobatera joateko, beste aldera, ongi pentsatu behar da, Bai. Venga, norra hasiko da? Ni, venga. Zu, oso ondo. Jarri hemen zure izena barkatu? Egoa. Egoa, oso ondo. Jarri hemen egoa, gurutze hontan, piko honetan, eta 1, 2 eta 3, ia ba, sartzen dituzun bi pelota horiek. Ui. A ber, beste bat. A ber, jolasaren helburua da pelotak edalontzi barruan sartzea. Ez pelotarekin, pinpon pelotarekin edalontzia botatzea, Prestatuko diozu pipa zure lagunari jolasa, nik hemen jolasan aritu eta lanean. Venga, ala jarri edalontzia. Torri orain, barrezka aritu zara, baina orain ikusiko dugu zure trebezia ona den edo ez. Sorte gehiago izango duzu? Nik bai. Venga, jarri hemen, puntan. Eta 3, 2, 1, ordua lehenengo saiakera. Lehenengo saiakera. Lehenengoa sartu duzu. 1, 2, ia bigarrena. Ui. Egingo dugu bigarren ronda bat bizkor? Bai. Venga, eta bestela zure tazari, bat behintzat lortu duzuta. Bizkor, jarriko dugu, prestatuko dugu. Tramparik ez egin, ongi jarri edalontziak, Venga, orain buelta banda, oso ondo. A ber, Egoa, zeure txanda da. Bai, zurea sartu duzuna, 1, 2 eta 3, bigarren saiakera. Ui, ia hau sartzen duzun. Zu daukazu sekulako trebezia edalontzia lurrera botatzeko, Bueno, eta orain, zure txanda berriz egingo dugu, ia biak sartzeko gaizaren, eta bestela, saria zuretzako, gero zure aukeran egongo da lagunekin partekatu edo ez, Oso ondo. Hori da lagun hona izatea. Ja, bazartu duzu, badakizu, ja, kontzentrazioa galdu duzu. Bueno, eskerrik asko gurekin jolartzeagatik, Egoa etorri hona guregana, eta hementxe utziko dizkizuendik 50 euroak zuentzako. Aupa, Aramaixo? Bai, aupa. Aramaixok irabaziko du herrien arteko trivial pikea? Buah, ez dakit, bai. Bai, 10 izen bat asmatuko dituzu, Egin dugu ja, jolasa. Denak, ez da? Oso ondo dikote, venga, 1, 2 eta 3, aupa, Aramaixo. 1, 2 eta 3, aupa, Aramaixo. Aupa, Aramaixo. 1, 2 eta 3, aupa, Aramaixo. 1, 2 eta 3, aupa, Aramaixo. Oso ondo, zorionak, eskerrik asko. Agur! Aramaio Arrak ere bixi ibili dira gurekin herrien arteko trivial pike honetan. Bixi, argi, ez zain argi ikusi duzu ez elkapenean, zein postutan gelditu diren zurekin oraindik ez dugula jolastu, ez dizugula galderarik egin, lasai, datorren astean agian zure alboan, edo zurean izango gara eta gutxien espero duzun leku eta unean hortxe izango gara gu, herritarrak zeuri zautatutako galderetako bat zeuri egiteko, beraz herriaren alde dena eman behar denez, joan burua prestatzen, beroketa lanak egiten, laizter izango gara eta esan bezala gutxien espero duzunean, zure alboan herriaren alde dena eman dezazun. Bitartean, zintzoak izan, celebrekeriaren bat egin, umorea eduki egunero, eta gozatu, hurrengo artea jo.